Nire espektatibak supera ditu, Espero nuna baino bea da. Errugbian gustatzen zait asko, 3. denbora. Bai. Zer pasatzen da hor? Match bai edo ez? Match bai eta ezkondu ere, Ah, bai, Honekin bai. TCA, bulimia, olako gauzakin, arazo asko ikusi ditut baita ere. Izan zen, nik jokalari bezala igual bizideten momentuiko gorrena. Nik ez dauzketa horro batzuk etxe bizitza bateko entrada emateko. Pentsatzen profesional bat izan zehala kirolean. Batzutan lotxatien naiz, baina, bueno, gero soltatzen naiz. Match podcasta. Kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Lide Erbina Araña. Kaixo, Lidea. Onon. Ongi etorri, Match podcastera. Zer modu zatoz? Ondo, lasai. Oso ondo, ondo iruditzen bazaizu, hemen protokolo bat bai daukagu saio hasiera guztietan, eta, oraintxe grabaketarekin hasi horretik, sukaldean egon gara, te matcha delako hau prestatzen. Bai. Animatuko zara probatzera? Hombre, bai. Venga, topa ingo dugu, eta zuk prestatu dozu, nik nirea zuzurea, ea gustatzen zaizun, honegin. Bueno, nire espektatibak supera ditu, Espero nuna baino bea da. Zintzotasunez, Bai. Bai. Edateko modukoa? Bai. Eguneroko tasunen, bai. Gero, kafetegi baten egiten dutenan ikustet olakoa ez dara izango, baino ona da. Oso ondo, hortxe daukazu, saio guztian zehar edan nahi baduzu, galderaren bat edo beste agian, gogorra izango da, ordean ondo torriko da likido pixkat gorputzen sartzea, bale? Oso ondo. Likidoa bai, te matcha bai, match podcastera etorri zarelako, baina solidoa ere bai, kasu guztietan eskaini zuegu. Gaurkoan, ausartu gara, gazta pixkat, membrilloa, intxaurrak ekartzea, zezu ordiziarra zara, ezta? Eta Idiazabal zure herritik oso gertu dago. Gertu ez, oso gertu. Eta Idiazabal gazta bat ekarri dizugu, ez dakit zure gustoko amarretakoa den, edo ez? Bai, nire bai. Gaina etxetik kanpo nola denbora pasadeten, gero buelta eta Idiazabalgo gazta jatea. Nahi duzu jatea? Beti, hombre. Venga, nipe bai. Bai. Ordu gona da gainera, ezta? Hombre. Ia, ze iruditzen zaizun. Ona. Tematxakin ertakin nik pareja hona egiten duten, baina ona. Baina Match podcastean arauak hausteko gaude. Vale. Tematxa gazta, Idiazabal gaztarekin nahaztu dugu. Batematek esango du. Nora doa zauek, baina Bueno. Ez da kombinazio txarra, ezta? Beldur gabe. Gazta normalean Lide, bera bakarrik, membrilloarekin, nik bakarrik. intxaurrekin, bai. Orduan, beste ez da zu probatuko. Edo bai. Intxaurren bat gero elkarrizketan bitarten, zuitz egiten da izan bitarten igual jango ez, baino. Momentuz. Oso ondo. Orduan, gazta ere ona. Gazta oso ona. Gastronomia da, Lide, Euskal Herriak daukan altxorrik garrantzitsuenetako bat? Nik esango nuke baietz. Gastronomia eta lekue ekosistema dana daukeuna, bi gauza horiek, ezin hobek die. Eta beste herrialdetan badare gauza politek, baina gero ikusten duzu Euskal Herrin daukeun dana beste lekutan ez daula. Zu errugbi jokalari zara, ez dakienarentzat. Bai. Nola dara mazu, elikaduraren kontua Lide? Ondo, azkenen errugbi jokalarik pixu aldetik ez daukeu restrikzio handik, ze azkenen indarrezko kirol bat da, kontaktuzko kirol bat da gehien bat, baita korrik egin bar da, orduan, elikadura aldetik alimentazioa beti daukeu asko jateko itxura hoi, ez? Orduan, elikadura aldetik pixkat kontrolatuta denetatik jaten deo, ez dauzkeu restrikzioiek, ez pixu aldetik, ez hemen pixu ontan egon beharrazea ez. Piskat libre edazuk beti baremo egitan jokatzen badezu, ez dago arazoik. Onartu idazu, inorra ez dago entzuten, eta onartu idazu zein jan zure gustoko kapritxoren bat, egunerokoan janezin den gutizi horretako bere bat. Bueno, nahi hamburguesak, patata fritak, oidana,
nire cheat meal top 1 da. Orduan, egunerokon ezin da jan, etxen iten balin badezu, aukera ona da ez, cheat meal hori izaten jarraitzen du, baina osasunin da horretxen salsa inbesteko gabe, baina, nahi hamburgueseri batea eraman da, eta hor jarrita, edo sushi bat, nahi irabazita diazu. Hamburguesena ere oso modan dago, ez da? Bai. Ez da, hori ere postureoa da, edo modan dagoen gauza da, baina leku askotan, txapelketak egiten dira gaur egun, eta... Nik uste ja pixkat pasatzen nahi diela. Osa, hasieran, lehen urten esango dizun igual, hamburguesa oso zalean nintzela. Baina hain ja leku guztitan dare, hoi saltzen ez, kriston hamburguesa egiten dutela, tal. Gero jun, eta esan, igual denak berdin edie, eta garesti xamar izango duken ere bai, Oso garesti. Baina, orduan, igual oain ja gogo hoi juten nahi zait, eta etxen oain gehiago egiten dut kanpon erosio baino. Eta nik esango dizut, hau nire iritzi pertsonala ba, baina hainbeste gauza jartzen diogu inguruan, hainbeste saltza eta hainbeste koloreta, hamburguesak ere bere presentzia galtzen duela, eta hamburguesaren zaporeak. Bai. Eta haragikin ze esan. Orduan, postureoa dago hamburguesen kontuarekin. Bai. Eta gero... Eta negozioa dago. Bai, eta gero lokala polit jarrita baita ere asko saltzen da. Orduan, hor eroitzen geha gure bai kontsumitzaile bezala eta gero esan, ostras, igual beste lekun batea junbarra nintzen. Ikusten duzu, ez dela horiko elkarrezketa bat. Lide, prest daude pixkat salseoan ibiltzeko eta bestelako kontu eta murgiltzeko? Bai. Ipeste torre naiz, Mito bat alda Euskal Herrian ligatzea zaila dela. Zer diazu? Nik mapatik kanpo pixkan abilze, bikotekin denbora asko dara mat. Orduan, ez dakit oentxe bertan nola da un panorama soltero daren ointzako. Inguruan zer esaten dizute? Soltera dauden lagunek. Zaila dela, oi bai. Bai, Pixka bai. Herritik kanpo ez base ateratzen igual pixka zai. Eta Tinderrea jo barko dute, zebestela, nik uste festatan ja ikusita dauzketela aurpegi danak. Aurrez aurrekoan asko galdu dugu, ez da? Lehen, duela markada batzuk horrela ligatzen zen. Erromerietara joan, dantzan egiten hasi eta pixkat ezagutu. Gaur egun aurrez aurrekoa ze gutxi lantzen dan, ez da? Hombre. Zure kasuan, Lide? Ez dakit intimitate asko kontatzea de, baina aurrez aurrekoa? Edo virtuala? Bi gauzak izan ziren. Ez dautzen ginen ja, bea ere rugbykoa da, orduan ja, entrenamentu baten edo elkartuta ginen, baina, duela urtek. Eta gero ja Instagrametik, eta... Instagram. Instagram igual Tinder antzeko bat da, baina... Like eta erantzun eta, historia. Bai. Hortik hasi izan. Oso ondo. Esan diazu bikote daukazula, baina gaur Match podcastera torri zara, kutxa berezi honetan sartu gara, edanean ura. Algo gorra data. Eta hemen, zer gauza gertatzen dira. Beti ere jolas baten ari gara, eta nahi duguna pixkat, errealidade horretatik urrundu, imaginatu, bikoterik ez daukazula, eta bikote bila hasiko gara. Vale? Eta hortarako, guzare sozial bat garenez, horrelako aplikazio moduko jolas bat egingo dugu, iritsiko zaizkizu Euskal Herriko hainbat aurpegi ezagunen argazkiak, eta zuk esan beharko didazu, pertsona horrekin match egingo zenuken, bai edo ez, eta match egitea da lio baterako edo harreman posible baterako. Ez dit balio kafe bat hartzeko, oso jatorra da, ez dakiz, ez. Da, lio baterako edo harreman posible baterako. Vale. Prest? Osondo. Venga, hartu mugikorra. Guazen lehenengo hautagaiarekin. Lide, begiratu zure mugikorra. Idoia, 25 urte, musikaria eta 57 kilometrotara. Idoia Zurmendi. Imar dauket, hola edo hola. Zuk esan behar didazu, match bai edo ez, eta zergatik. Barkatu Idoia, ez. Osondo, zergatik? Arrazoien bat? Nahi mutilen zalea naiz. Osondo. Ulertuta eta... Jator horpeki dauke Idoiak, Bakizun ordan? Ez. Musikaria, Idoia Zurmendi. Musikaria, Osondo, Idoia, fuera. Idoiarekin ez dugu match egingo. Venga, guazen, bigarren
aukeraren bila, Antxon, 32 urte, Antxon Telleria, aurkezlea eta humorista, 14 kilometrotara. Bira, ikusi ditut bere programak eta bakitzeinan. Baina humorista batekin egotean nik uste oso zaila dela, Orduan, barka Antxon, baina... Liotxo bat gau baterako edo, ez? Ez da nire estiloa. Bueno, Antxon. Sentitzen dugu, Antxon. Bai. Venga, guazen hirugarrenaren bila. Edurne, 32 urte, aktorea, 89 kilometrotara. Edurne Azkarate. Ze begi politiak, Bai oso guapa da, Baina, karo, arrazoi berdina. Idoia ez esan diot, Edurne esan bar diot. Bueno, igual agian orain zalantzan jarri zara. Zalantzan, ez egia esan nire sexualitatean nahiko argi dauketela. Oso ondo. Bueno, ideia garbiko emakume baldin mazara, ondo iritzen zait. Baina, bueno, hemen joku ontatik, bakarren batekin matx egin beharko da. Bestela soltera jarraituko dozu, ez badago aukera gehiago. Soltera jarraituko dozu eta... gaizki nabil. Igual gaizki, ez da. Edo ez, baina, bueno. Venga, guazen laugarren aukeraren bila. Hombre! Lander, 26 urte, errugbilaria eta modeloa. Nik uste bai. 89 kilometrotara. Lander Gómez. Match bai edo ez? Match bai eta ezkondu ere, Bai, Honekin bai. Bai, Jode, ze planta, Ze bizartxo horrekin eta... Modeloa galdera ikurrakin, Nik uste... Galdera ikur gabe agian, ez da? Bai, nik uste baietz. Lander nire mutila da. Wow, zake asmatu dugu, Bai, ondo jodezu, nire prototipon. Oso ondo, Landerekin match, eta ja zuen kontura uste zaituzten, ados? Oso ondo. Venga, lehenengo jokua gain dituta. Hoi nahi duguna pixkat zure perfila gehiago ezagutu. Gertukoek ezagutuko zaituzte, baina akaso elkarrezketa hau entzuten edo ikusten dabien bakarren batek edo askok ez zaituzte ezagutuko. Ez dakinarentzat errugbia odolean daraman familia bateko kide zaretela. Ezinbestean bukatu behar zenuen errugbian, ze gurasoak errugbian sartuta egon dira, anaia ere bai, aizpa ere bai, konta idazu pixkat, Erbinatarren familian, Erbina Arainatarren familian, ezin ezkoa zen errugbi jokalgia zirtetzea, ez da? Historia pixkat kuriosoa da, ze Araina aldetik, nire aman aldeko familin, errugbia oso presente egon da, nire amana nahi danak, nire osabak, errugbizaleak izan die, behaiek baita hasi zuten pixkat errugbiko bideoi, eta gero nire aita, behaien taldekide izan zen. Orduan, nire gurasok azkenen errugbiagatik baita ezagutu ziren. Orduan, zuk esan dezuna errugbia beti izan da gure familiko pilarra esango genuke. Orduan, ni txikitan errugbian ez nintzen hasi. Familiko bakarra izan nintzen errugbian jokatzen ez zona. Azarre hongo ziren gurasoak. Horrek izaten baino... Gazte hau desbideratu zaigu. 5 urtekin probatu nune, baino lokatzez bete eta esan nuen, hau niretzat ez da. Eta ni saskibaloietik jo nintzen. Baina, beti gurasoak asko lagundu diaten, nahi ere nerekin beti partidu guztita etorri die. Behaiei ezitzaien importazte kirol bat iten duen bitarten, beti egon dio oso pozik. Baina, gero, banekin momentun baten etorriko zala errugbiko gure hoi, eta 15 urtekin etorri zen. Probatu inun uda baten, entrenamentu batea jo nintzen, eta esan igual nire momentu eda hau, Eta hortxea, zein nintzen. Adinez nagusi egin arte, markatuta geditu zaizun egunik badaukazu? Naiz gogoratzen, baina, nik oso bibentzia honak izan ditut, saskibaloien jolasten honen azken nire kuadrilla guzti ez egon talde berdinen, eta bidai horieko haindikan batzutan gogoratzen ditugu, gogoratzen zeate juginen Donostia jokatzea partidu hau, eta norbait mareatu zalako txen, eta denak parrezka, olako memoriako haindikan pixka fresko dauzket. Eta horiek nik esango nuke hobendetariko diela. Oso ondo. Gero badakit ja adinez nagusi egin zinenean, 17-18 urtekin bizitza pixkat aldatzen hasi zela, errubikireko bidea esan duztazu 15 urterekin hartu zen debela.
Hartu mesedez kaskoak eta nahi dut duela urte batzutako pasarte bat entzun eta ia zer sentitzen dozun. Ja nagusi egiten azten zara, 17-18 urte inguru, eta 2018an edo esango nuke, 18 urte, hau iristen da zure bizitzara. Egizan ez, nik lana egiten dut etxetik, hemen, nik bakarrik, eta egizan lan guzti horren errekondozimentu bat izatea, pozgarri da, eta egizan oso eskertotan nahu, Nor da hori, eta baita nire klube, baina eta zen momentu da? Ez akordatzen. Izugarrizko pozan ziten. Egunero entrenatu beharra, partiduak, bidaiak, 2018. Etorri, ez da erraza eta neketxoe da. Nei asko kostatzen zait batzutan. Errekonozimentu bat. Lagunak, familia baita alde bat hartzea eta kirolean bakarrik zentratzea. Baina azkenen nire helburua lortzeko, Espainiako selekzio iristea hoi eskatzen du eta... Ez duzu gogoan? Egizan, lan gogorra, baino pozgarri. Ez gogoratzen. Herriko kirolari onenaren saria? Bale. Ai. Aztuta, ja, Urtek ja, ez dakitzea urtetan izan zen gauza bakoitza. Ja, kendu ingo gura dozu, mantendu, kaskoak, baina herriko kirolari onenaren saria, 18 urte txorekin. Oiek zure adierazpena dira. Bai, egia. Bideo hain goratzen dut. Bideo bat jontzan. Eta, momentura astu zaizu ala? Edo agian gauzak pasa dira ordutik eta... Bai, gero, oain nolako gauzetaz pentsatzen, eske astu egiten die. Eta gero gogoratzen dezen esaten, ostra, eske gauza asko bizi ditut, eta errekomendazimendu baita izan ditut. Herriak, udalak, hori ez da egunero jasotzen. Ez, eta gero esaten dut, ostras, eske gauza horiek memorian geratzeko botere bat beharko nuen. Osea, gustako zitzaiten nolako gauzak beti gogoraztea, baino azkenen kirolan mundu baita nahiko zaile da, gauza epoka honak izaten die, baino txarrak askotan ere. Eta ez dakit zeba buruk beti txarrak lehenago gogorarazten dizkizu onak baino. Eta, olako gauzak entzutea, onda polite da, eta hola berriro bizitzeko. 2019an ere beste momentu oso garrantzitsu bat iristen da zure bizitzara, eta nahi dut hori entzun be bai. Hau bai. Hau ez da azten, Ez. Hau ez da euskera? Hau inglesez da zerbait? Bai. Zer da hau? Hau jokalari gazten oberen izandako sari jaso nun munduko federaziotik, errukiko mundial federaziotik. Debutatzen zuen jokalari gazte onenaren saria. Hori da. Mundu mailako saria. Hoi bai ez dala azten. Eta zer sentitzen duzu? Hemen nahi duzu kendu, Kendu, eta hitz egingo dugu lasaiago. Lide, zer sentitu duzu audio hori rekuperatzean? Hori da gala hortan, edo galarik egon zen edo, jarri zuten bideoa. Ingelese, zure denboraldi hortako jokaldirik onenaren errepikapenak, eta amaieran esaten zuen, Lider Bina, Best Rookie of the Year. Nio indikan otzikara sartzen zait, bideoi askotan ikusi dute, eta hor dauket gordeta, eta gauen baten hola nire Facebookeko orrialdetik ikusten dut bideoi. Baina, hori izan zen, inoiz gertatu ez dan zerbait izan da. Espaini mailan ez da jokalari ez mutil ez neskaik sarioi jaso donik, orduan alde hortatik baita, berezi sentiarazten dizu. Eta hain gazte izan da, nire lehenengo denboraldia izan zen. Profesional mailan, Espainiako selekzioarekin. Eta hoi da lehenengo, sari hoi, bakarrik lehenengo urten jaso aldi izan daikezu. Debutatzen dezun urte hortan, urte bukaeran, balon de oro jasotzen dutenak bezala, holako zerbait, baino errukbin. Eta, izugarri izan zen. Gogoratzen daiz, ingelesezko diskurtso bat eman Nun izan zen gala hori? Biarritzen izan zen. Momentu hori ez dauket inun gordeta, ezin dut
berriro bizi. Egia da rekuerdon hor dauketela, baina bueno, inmortalizatuta ez da geratzen. Eta esango nuke pixkat aztuta dagoela momentu hori. Bueno, bi momentu oso garrantzitsu zure kirol ibilbidean, eta aipatu dugu, mazazpi, 19 urtekin pixkat bizitza aldatzen ere hasi zela. Bai. Madrilera joateko aukera iritsi zitzaizuen, errendimentu altuko zentrora, aizpata biok ez da. Blumera, konta idazu pixkat, nolakoa den errendimentu altuko erresidentzia batean egunerokoa? Nire lehenengo urtea, Blumeko residentzia jendek pentsatzen do, gela individual bat, individuala, oia hundie, armarioa, bakoitzak bere logela, nik konparteitu egiten du nire lehenengo urten. Blumek dauzke bi edifizio, bat berri eta bestea zarra, gu lehenengo zarrea jonginen, eta logela txiki baten, bi neska. Aizparekin o beste neska batekin? Beste neska batekin. Eta hasieran gogokin hartzen dezu, ilusionauta zaude, leku berri bat da, baina beti horariok, jateko, bazkaltzeko, afaltzeko, denatako horariok, sartu irteerak baita hasieran esaten dizute kontrolatutu daudela. Ni 17ekin jo nintzen nioa indikan, adinez gaztea zinen, nagusien gabe. Orduan, oa indiketak kontrol gehiago jartzen zizuten, gauetan ezin zea, ez dakit ze ordu ziren, baina 12etatik aurrea ezin zea sartu, olako zerbait. Orduan, oa indikan garatu gabe zaude ez dakezu esperientzia hori, orduan, arauetatik ezin zea atera. Eta egunero, entrenatzen. Goizeko 8 esnatu, entrenatzea jun, bueltau, entrenatu, bueltau, bazkaldu, entrenau, bueltau, eta gero bidaiak. Disiplina asko? Asko. Militarra? Edo ez hainbeste? Ez hainbeste. Zeuden kirolari askoan, eta gero komedoren elkartzen zinen hitzeiten zuten, eta ostras, zeuden batzu, gimnasia ritmikako 12 urteko neskak ikusten zenitun, eta esaten zenun, ostras, ni 12 urtekin oendikan, neon etxen, aman bazkari jaten, eta eskola juten, eta handaude beste egoera batzuk oso gogorrak. Lutsa iten zutenak, edo taekwondo, pixue oso kontrolatuta zutenak, eta baiekin afaltzen egon zu, nola hurrengo egunen gimnasio joan bar zinen, zure arroz platera, proteina, zure platera bete-bete eta normal, eta gero horregon lutxako neska bat, mandarina bat afaltzen. Eta esan, ure gabe, hoi bakarrik afaldu behar dezuta, eske ezin dut gehiago jan. Eta jende hori goimaiako kirolari da. Gorputzo gero moitu inbardi. Orduan, olako situazio asko eta gero, jendea, arazoiekin ez, entre TCA, bulimia, olako gauzakin, arazo asko ikusi ditut baitare. Errugbi jokalaria zarela aipatzen ari gara, agian matematik esango du, hauek errugbiaz gutxi itzegin dute. Abisatu dugu. Googleen sartu eta horra bila. Hori da, kirol elkarrezketa bat entzun nahi duenak, badauka beste aukeraren bat. Errugbian gustatzen zait asko, 3. denbora. Zer pasatzen da hor? Hor bitaldek, jokatu duten bitaldek, elkartzen die, eta zerbeza batzu, jatekoa, eta zelaien gertatutan, zelaien utzita, gero, talde bat bakarra izango balitz bezala juntatzen geha, denetatik hitzeitea, eta hor pixkat solasen. Eta kapazak zarete pultsazioak 200era, 100 pikura izan, istiluren bat edo beste izan partidan, eta hortik minutu gutxitara elkarrekin trago bat hartzen egoteko? Hoi da errugbiek dauken gauza politena esango nuke. Badare momentu zaiek, igual norbaitekin ez daukezu izugarrizko harremana, baina eske ez dut asko bizioi. Eta batez ere, nesketan ez da inbeste gertatzen, baino badakit mutiletan, zelai barrun, puñetazo pa arriba, puñetazo pa abajo, denetatik esan, eta hortik kanpo gero, denak, besortik hartuta, zerbeza batzuk edaten, eta hoi da errugbiko xarma esango nukena. Zelai barrun da lehiaketa bat, zuk taldekin jokatzen dezun bezala, baina gero hortik kanpo denak gea lagunek. Eta hoi da, nei saskibaloitik errugbiko salton zerbait asko
asko markatu zitena. Errugbiak ere beste kirol askok bezala eta bizitzak bezala, momentu txarrak ere badauzka. Eta bai, gogora ekarri nahiko nuke 2023 urtea. Osea, 2023 urtea oso garrantzitsua izan zen zuretzat, urte oso ona izan zelako, baina era berean urte oso gogorra ere bai, ezta? Bai. Cracovia aipatzen badizut? Pasapalabra. Bai, oso gogorra. 2 urte pasa dira, ja. Bai. Urte oso ona, baina Cracovia oso gogorra izan zen. Bai. Ni urte hortan ikasketegatik, urten zehar ez nintzen taldekin egon, ze break hori eskatu nun, baino Cracovia aipatu dezun hoi, ekaina parten, Tokio ez barkatu, Pariseko jokutako klasifikazioa, zeuken taldek eta entrenatzaile berri esartu zen, eta hor deitu ziaten, aldaketa batzuk gaizien iten talde barrun, eta jokatzeko presneon. Eta, baiezkoa eman nion, eta ontzajun ginen, Europako, Jogos Europeos deitzen dienak. Eta inoiz baino momentu hobea genuen, Olimpiar joko batzuta juteko, ze Frantzia Parisen iten zanez, doi da barkau, ja klasifikatuta zeuden. Orduan guretzako Europa mailan Frantzia bezalako talde bat rival bezala ez eukitzea oso garrantzitsu esan, eta erresago guretzat. Baina, lehenengo fase de gruposa oso ondo pasatu genuen, taldea oso ondo zeon, bai fizikoki, bai mentalki, oso konzentratuta geuden, baina, urrengo partidan, kuartos de final, Kroazian kontra, partidoa erresa, a priori, eta, gauzak ezin ondo atera, eta hor galdu genuen plaza. Hori oso kolpeo gorra da, ezta? Bai. Joku olimpikoak, jomugat dauzkazuen kirolarientzat, helburu oso garrantzitsuak dira, ziklo oso luzeak dira, oso exigenteak, eta hain gertu daukasunean, azkenengo momentuan, helburu hortatik erortzeak oso gorra izango da. Eta ez dakit arazoren bat sortu zizun horrek, ez? Mentalki beti da oso gorra. Nik pertsonalki partidoi ez nun jokatu, 13 pertsona gauden, eta ni 13 bezala utzi zaten, ze, arazo batzuk neuzkin bizkarren, eta, deskantxo modun, ni bankillotik kanpo neon, eta baita, urte gehien eramaten zituzten neskak bankilloan utzi zitun entrenatzaiek. Orduan, partida ezan burutu genuen bezala jun, eta bapaten ikusi 14 minutuko partida di, orduan bapaten ikusi 2 minutu geratzen diela, eta partidai buelta ezin zaiola eman, horazten zea esaten, ostras, pentsatu deun dena, bapaten bera etortzen da. Eta partida bukatu zanen, izan zan, nik jokalari bezala igual bizideten momentuiko gorrena. Goi-maileko kirola eta ikasketak. Ze kombinazio komplexua, ezta? Hemendik pasazarete zuzeigarren kirolaria zara, eta denetarik entzun dut. Batzuek oso ondo eraman dute, ikasketa oso komplexu egin gainera, kontei da zure esperientzia. Nik kirolari izan naizen momentu guztietan, nei hasieratik gaina, 16 urterekin Madridea junda, 16-17. Nei esan ziatena izan zen, zure 180, zure denboraren 180, kirola izan behar da. Gainontzeko 10, zure famili, zure denbora edo zure ikasketak. Orduan hor nola organizatzen zea. Madridea jun, zu dauzkezu horario batzuk, ni unibertsitate matrikulautan egon, filologia hispanikan sartu nintzen, Complutensen. Eta presentazio egunen, ezin zea jun. Gogoratzen naiz, 3 hilabete berandugo hasi nintzela klasea juten. Lehenengo kurtson, ez dezula inor ezagutzen. Eta irakasleekin nintzen, bai, nik goizetan ezin dut etorri, atxaletan etorri, ez atxaletan ez da ezin dut jun, bidai bat euki, eta hortikan, 3 hilabete eta bueltau, eta klasea sartu, eta esan, zein zea. Eta ez dago laguntzarik horlide. Goi-mailako kirolari izan da eta Blumen egon da? Badaukezu tutoretza bat, baina azkenen zenbat kirolari gea, eta zenbat kirolari gaude situazio hortan. Badau jendea ikasten dola, INEF-eko fakultaten dela kirol karrera, daula justo Blumen ondonetan nik
izan ditut lagunak hor ikasten, eta behaiei ere arazo jartzen, eta hoi kirol arlo barruko karrera bat dala. Igual filologiako 80 urteko gizon bati irakasle bezala daula hor duela ezakizun bat urte esan bar diozu, igual ez da ulertzen, eta hoi, igual ulergarria da. Baina oso zaila da. Nik nire bizin eta nire esperientzin ezin izan ditut biak batu. Eta batez ere gero karrera aldatu nunen, eta benetan gustoko nun karrera aukeratu nunen, hoi bai izan zala edo bata edo beste. Eta duela urte bete inguru eman zenuen golpe bat mai gainean, eta esan zenuen. Etorkizunera begira jarri nahi nuke, eta kirola gelditu egingo dut, erabaki oso zaila pentsatzen dut, eta ikasketetan zentratuko naiz. Ikasketa berri hauetan, ez da? Bai, azkenen... konta ikustu ze ikasketa bai, nik diseño de moda egiten dut, Iruñan, eta azkenen kirolak gauza asko ematen dizkizun. Nik, kirol karrera, esango nuke motza izan detela, 3-4 urtekoa izan da, eta baina gauza asko bizi ditut, Rookie of the Year bat jaso dut, mundu mailan egon naiz jokatzen, Europako txapelketa jokatu ditut. Luzegoa alda izan? Bai, noski beti alda luzatu, baino errukbiak nahi ez dit jateko eman behar. Eta are gutxiago, diseño de moda bat iten balin badet, nola batu behar ditut bi gauzak, zera josteko makina abioi baten gainen, eta hor bidaian josten egon edo ezin ditun bi gauzakin. Eta azkenen erabaki hartu nunen, momentu oso gorra izan zen, batez ere etxen esatea gurasoi, betidanik zuri babesto izutela, entrenamentu guztita eraman diate, partidu guztik ikusi dituzte, behaien bizitza baita guri, bain nire aizpata, bainei kirolean ibiltzeko, horretako baita bolkatu die behaiek, eta behaiei esan ostras, igual ez dut jarraitu nahi, momentu oso gorra izan zen etxen batez ere. Gurasoi esatea, hainbeste urtetan konfiatu den gauza hoi utzi nahi detela. Baina, azkenen behaiek baita ulertu zuten, ikusi dute benetan hartu nuen aukera, erabakia benetakoa zala eta hortik nabilela ondo gaina izela, orduan, oain begira, erabaki hon hartu nun. Gaizakonak ere gustatzen zaitzuekin aipatzea, eta ja bukatzen joango gara bloke honekin. Gai asko landu eta irten dira solasaldi hauetan, eta, zuk aipatu duzun pixkat independentzia ekonomikoa eta etorkizuna eta etxe bizitzaren kontua adibidez, ez? Gaztei asko arduratzen dien gai bada. Zuk aipatu didazu orain, nik ez dut jaten errubitik, edo errubiak ez dut jaten ematen. Goimaiako kirolari izan zara. Nola da posible eguneroko platererako ordaintzaririk ez izatea? Nik jokatu eten bitarten eskerrak ematen ditut Euskalduna izatek, ze behintzat Euskal Herrin badauzkagu kirolarintzat laguntzak, alde hortatik Espainiko beste komunitatek baino askoz aurreratu gaude. Baino, behin bukatuta, nik ez dauzketa horro batzuk etxe bizitza bateko entrada emateko. Ez dauzketa horro batzuk izan aldituzu, baino pentsatzen profesional bat izan zehala kirolean, ez zea futbolista bat bezala. Eta ulertzen dut azkenen badaunde bate handi hau, ez? Nola aldute eskatu, neskek adibidez, mutil futbolistak bezein beste kobratzea. Guk ez dugu eskatzen. Guk eskatzen duna da bisibilitate pixka gehiago. Azkenen badakigu kobratzen dutela, garatzen duten diru horren arabera, azkenen futbola da zerbait inmenso Espaini mailan, baina nola ikusi behar digute inoiz ez bagea hasten garapen hori edo inoiz ez badao inbertsio minimo hori nesken kirola dena sartzen dut barrun, gehiago garatzeko eta jende gehiagona iristeko. Orduan, nik uste prozesu honetan oain bai aidila lantzen eta geroz eta urrerago dijola eta eskerrak ematen dut gure lan adibidez etorkizuneko neskantzat espero dut lan ona izatea, baina momentu honetan kirolari askok erabaki bat hartu barra daukegu eta badauzkete talde irkidek kirola utzi dutenak 30 urtegin eta ez dauketena ezer. Orduan nik egoera hortan nire buru ez nuen ikusi nahi, eta esan duen,
bizi ditut gauzak, momentu ona dauket karrera baten sartzeko, eta hortxe erabaki nun. Eta hortik bideratu nahi duzu zure etorkizuna. Bai, gaina, nik diseño de moda itenet, eta bai nahi dut kirol aldetik jun, orduan, esperientzi hori baita kirolari izan da, oso garrantzitsu da niretzat, eta badakit horrek baita asko ikasi ditela. Kontsumitzaile oia izan naiz kirolarlon arropa aldetik, orduan badakit zer ze huts dauzketen, eta bueno, alde hortatik jo nahi dut, eta momentuz oso pozik. Ja bukatuko dugu, gai serioa jarraipena emanez, eta galdetuko ditut, 24 urteko gazte zaren denean, laizter 25 urte egingo dituzu, etorkizun hurbilera begira zerk eskatzen zaitu momentu hauetan. Zatik, mundua alde batera edo bestea begiratzen hasten bagara, gauza onagoa daude, baina gauza txar asko daude. Bai. Zein da zure kezka nagusiena? Lan on bat aurkitu. Karrera ja aurten bukatzen dut, orduan mendik aurrea ja nik esaten duten bezala mundu errealean salto iman bar dut, orduan alde hortatik baita, zure bizitza pixkat montatzen hasten zea, bai lana nun aurkitu behar deten, nun biziko nahi zen. Beti naiz alde batetik bestea, eta urte horietan kirolari zeanen ez duzu pixkat pentsatzen ez gero, nun egon behar naiz ni. Orduan, osasun aldetik dena ondo egotea, izango zen kezka nagusiena, baina hortik aurrea, pixkat bizitza nunin. Bueno, Lide, aurrera goaz, eta oso gustora gauda zurekin hitz egiten, baina ritmos aldatzera goaz, eta beste jolas baten murgiliko gara aurrengo minutuetan, eskatuko dizuena berriro ere kaskoak jartzeko, eta entzumendaren jolasean sartuko gara, bale? Venga. Euskal kantutegiko 3 abesti oso ezagun jarriko dizkizut. Hori bai, erritmoz era bat aldatuta. Ai, ama. Ez daude bere bertsio ofizialean. Askartuta, desente askartuta, edo desente motelduta entzungo dituzu. Ea gaitzaren asmatzeko ze kantadan eta ze talderen adan, bale? Venga, guazen lehenengo antzutera, oso ezaguna dira. Horra izea entzuten da. Bale, esamarun hau ez da kanta. Ez? A ver. Zetak. O, A, Osta, ez dakitzen nola deitzen da beste. Itzulera da. Oso ondo, Lide. Batetik bat, Ondo. Venga, entzungo du bertzio... Gustatzen zaizu? Bai, txikotzen etorren da izetak entzuten. Mito baroko bestidonak. Bizale, orduan, zetaken bizale, oso ondo. Venga, lehenengo asmatuta, batetik bat. Ondo. Erresa da, ezta? Venga, guazen bigarren kantu entzutera. Hau ere oso ezaguna da. Sarri. Jode, ara, erresa ezta. Jode, ja. Lehenengo kolpeekin batera. Hau ere ona, A ber, hau inconfundible. Gazte garaiako, hau entzunda ze torta zaizu burura. Hau, erromerik. Ordiziko erromerik. Dantza egiteko momentuak edo ez zara dantzaria? Bai. A ber, batzutan lotxatien naiz, baina, gero soltatzen naiz. Ze kantu politea, Bai. Hau kuadrillakin beti. Kantatuko ez? Nik igual... Ez. Venga, pasako gara 3. eta zaiatuko gara 3. abesten. Biti bizoaz, Ondo nijo, a ber. Jode, ni pentsatzen hemen ariketa saia jarri dudala eta bitik bi. Ia 3. eta azken kantua ezagutzen duzun. Zagitzen da. Bueno, eman denbora pixkat. Kontzentratu. Venga, bota. Bota. Ezagit. Sonatzen dit, baina... Zer izan daiteke? Ze kantu izan daiteke? Oso ezaguna da. Ezagit. Lidea? Ai, ama.
Ez que oso gaztea zara, baina hau gaztek ere Ez que ezagutzen dute. badakit, baina no me viene. Ez? Ez? Ez. Bueno, hau fallo moduan jarriko dizu. Bai, jarri. Eta bertsio ofiziala entzungo dugu. Bertsio ofiziala entzungo dugu eta badakizu ze kantu da. Bai, eske badakit, osea, fondoko musika hori badakit zein dan, baina... Joder, Zein da kantu hau? ez dakit nola deitzen dan. Zuzenekoak horrelako izaten dira. Seguro 1000 aldiz abestu duzula, Seguro. 1000 aldiz entzun duzula kanta honen izena. Egoak eban dizkio. Joder, tio. Txoria, Ba, nek... Zein da kantu hau? Mikel Laboa. Ze politia kantu hau bai, A ber, barkau. Ze sentimentu sortzen dizu, kantu honek? Beste oso mugituak ziren, bi musika tipo oso ezberdin, baina mugituak. Hau, zarkorragoa dela esango nuke, Bai. ezta? Emozionalagoa? Bai, asko. Eske txarra naiz abesti izenak jakite, baina, bueno, abesti evidentemente badakit zein dan. Eta ze datorkizu burura hau entzutean? Momentu tristeren bat, momentu bereziren bat, edo zeekin erlazien dazten duzu? Txori kantu hau. Besango duke familiai. Bai. Zen momenturekin? Bueno, bai osabak, bai familikoi, ez dakit, alma hoi, euskal alma hoi, osabai batez ere. Nor da zure osaba? Nor zan zure osaba? Asio Araina. Segituan lotu duzu, ez da, kantu hau? Bai. Oso emozionala dara esan dugu, eta oso momentu berezia eta pertsona berezi izan da zure bizitzan. Bai, bueno, nire bizitzan, bai famili guztin bizitzan, eta inkluso bere gandik, bueno, bere ingurun egon dien pertsona guztintzat berezia izan da. Izan zen. Bueno, hau bere oroimenez, eta bera goratuko dugu kantu Mikel Laboaren kantu eder honekin. Eskerrik asko. Neria izango zen. Oso ondo. Bueno, arnaz pizkat hartuko dugu, momentu unkigarria izan dalako, eta ja bukatzen goaz, bale? Pizkat barru aukitzen duten momentuak ere iritsi dira, gure podcastera. Eta jarraipen amungo diegu, kirolari guztiei galdetzen zaizuelako podcast honetan ez zuen bizitzako bi momentuei buruz. Vale. Momentu honena eta momentu txarrena. Momentu txarrenarekin hasiko gara. Momentu sentikor batetik gatoz, ez dakit berdina da, baina bueno, zure bizitzako momenturik txarrena zein izan den aipatu nahiko nuke. Kirola usteko momentu hoi, salto hoi ematea edo, bueno, aurrera pausu hoi ez, hoi izan zen. Ez dakizu erabaki hona dan, edo gero arrepentituko zean eta esaten ez dula, ostras ez, nik kirola nahi dut. Eta nik uste hoi izan zala gogorrena, baita ere, behin utzita, ez bueltatzeko sentimentu hoi baita bizitzea. Nik aurreko urten bizi nun, errukbiko baloi bat ez nun ikutu nahi, denboraldi oso gorra pasatu nun, eta urte betez ez nun errukbiko baloi bat ikutu. Eta ez nitun partidok ikusi nahi, eta ez nun ezer jakin nahi errukbiari buruz. Eta hoi, nire lana izan dela, eta mundu guztik ezagutzen ziten errukbiko jokalari bezala, eta nik barrutik, ez nun errukbiaz ezer jakin nahi. Eta hoi, ez ekin inorrek, nire bikoteak, nire familik, baino kanpoko ez ekiten inorrek, eta jende asko galdetzen dizu, zemuz errukbian edo etorriko zea jokatzea, eta esan, ez galdetu ze ez den nahi. Oain ja pasatu dut, oain ja ez nago puntu horretan, baino bizitza ja bideratu detelako nahi deten lekutik, eta ja prozesoi pasatu detelako, baino
oso gorra da. Hori momentu gogorrena edo zaiena. Eta momentu honena? Ba, nik uste edozein momentutan familia ingurun eukidetenen edozein partidu, bai, ordizikin jokatzen dunen, edo ibarrekin jokatzen dunen, ez da mundu mailan jokatu deten hoi. Familia eukigradatan eta partidua ondo atera, familina jun, argazki bat atera eta horrekin ja ni gustoran neon. Bintzat jakin da familia ingurun neukela nei babesten, ikusten, eta, bueno, aizpakin jokatzen baldin bagauden, prozesu horiek, bueno, edo momentu horiek oso onak dieta batez ere hor disfrutatzen dezu benetan, ze badare momentu asko ez dituzunak disfrutatzen naiz eta Australian kontra jokatu Japonen, igual ez daude disfrutatzen, eta gehiago disfrutatzen dezu unben Eibarrekin ligako partidu bat jokatu, irabazi, eta gero ospatzea jun. Ze politia gauza txikiak eta gertukoak baloratzen jakitea, ezta? Bai, eta balore gehiago daukete oraindikan. Ze goimaiako kirola oso gorra da, eta jendek telebistan ikusten dona beti ez da benetan gertatzen nahi dana. Orduan, beti jakin barra die momentu txikik baita ondo apreziatzen, ze gero igual ez dezu berriro momentu horiek bizitzen. Ondo. Venga, baia, bukatzera goiaz, eta bukatuko dugu lide erronka batekin. Jolasean ibili gara, hau bakizu ez da? Ez banekin zerbait bazet horrela, erronkan bat edo... Prest? Venga. Euskaberrek babestutako tartea. Lehenengo jokuan, abilesia jokuan, egositako arrautza bat emango dizut, eta esku batean hartu, eta 30 segundu izango dituzu, arrautza hori zuritzen saiatzeko. Kapaz ikuste zara, esku bakarrarekin. Ez dakit, ez dut inoiz probau. Venga, nik emango dizut, hartu lasai, egosita dago, eta hemen egingo duguna, hemen lehiaketa da, Eta abisatzen dizut, podiumean sartu nahi baduzu, 26 segundu baino gutxiago beharko dituzula hori zuritzeko. Zuritzen badet. Zuritzen baduzu. 3, 2, 1... Hasi da gaurko neurketa! Lider bina errugbi jokalariak arrautza eskuineko eskuarekin hartu du. Eta hasi da zuritzen 8, 9... Venga, 11, 12, lidez emoduzu da, ondo? Ondo? Nahiko ondo. 14, 15, 16 podium eritxiko zara, 17, bum! 17 segundu eta 78 euneneko. Lide, txapeldun. Orain arte... Hori jan daiteke, Hori jan daiteke proteina, kalitateko proteina da. 17 segundu 78 euneneko. Mikel Inazizoro baino, ia 3 segundu gutxiago behar esan dituzu. Ondo indet, ez? Pozira daude? Bai. Habilidade aldetik... Etxen bi eskok erabilorez bat erabiltzen dut. Esan diazu, zukaldari ona zeinela eta igartzen da, Ondo egosita dago baita arrautza, Oso ondo. Eta bigarren jokuan, Lide, zure indarra neurtu nahi dugu. Kasu enten, arrautza normal bat emango dizut, vale. Eta egin behar duzuna da, zure atz erakuslea goiko puntuan jarri, atz lodia azpikoan, eta beste 30 segundu izango dituzu, arrautza hausten saiatzeko. Zer, urduri zaude ala? Bai, eskizakit nola jumbar da. Venga, jarri ondo. 3, 2, 1, aurrera Lide! Venga, ze uste zenuen, erran sapurtuko zenuen lara. Venga, habilidadea, bai, baina indarra, errubi jokalariek ez daukazu indarrik. 9, 10, venga, jaso arrautza hori, Lide. Venga. Agosita dago, Ez. Venga, 17, 18, 19, Lidek ezin du. Indarrez, eskaz damen gure errubi jokalari, 24, 25, 26, 27, venga, Lide, azken aleina, azken esprina, eta 30. Hau, oso zaila da. Bai, zaila. Ez dakit nik segundu baten hau lortu dut. Ai, zuk uste zenuen erra xapurtuko zela, ezta? Bai. Bueno, bintzat ez dut arrautza desperdiziau. Bueno, Euskaberreko arrautzen kalitatea adiartzen dago horrek. Ona, arrautza ona. Bueno, hemen ere, geldituko zara, Eukenerekin, Keonirekin, Klararekin, eta Inigorekin batera, arrautza hautzi gabe. Bueno, erronka honetan badaukezu irabazlea, baino besten, ni izan naiz.
Oso ondo, Lide. Bueno, ikusten duzu. Hau zen, gaurkoan zurekin egin nahi genuena, eta noski, gainotzeko guztiek egin duten bezala, opari eramango duzu etxera, Euskaber arrautzak. Nire etxen arrautzago jaten die. Zer egin gozu, arrautza diekin. Eta kozinatzeko begiratze polita. Euskabereko egurrezko... Gaur gauen tortilla patata bat inbeharko da jaltzeko. Matxeko podcastetik eramandako arrautza derrekin, Ondo. Jo, eskerrik asko. Opari hona da, ezta? Opari hona da. Erabiliko dituzu. Hombre, hau bai, etxen hau ez da, ez ditu bi egun iraungo. Ondo, Lide, hau izan. Zurekin egin nahi genuen saio berezia, abisatu izugu hasieran. Saio ezberdina izango zela, esan diazu lasa izentau zela, nola irtetzen zara, Match Podcastetik? Pozik, nire espektatibak baita tematxak bezala supera hauen ditu, oso divertigarra izan da. Gustora gonzara? Bai. Lehenengo elkarrizketa hola dinamikoa izan da nire bizit, eta errepikauko nuke, Oso ondo. Denboraldiko azkenengo gonbietua izango zara, urrengo denboraldira arte agurtuko gara, eta gure partetik sorterik onena hartu duzun ibilbide berrian, Lide. Bostekoa eta 1000 esker gure etortzeagatik. Eskerrik asko. Match Podcasta. Kirolarien beste aldea.